Desioak askatu egiten gaitu ala beharrak sortzen dizkigu. Beti izan ditut zalantzak kontzeptu honekin. Izan ere, txikitatik desioa mugatzaile bezala ulertu baitut. Desioak izateak, ase ezintasun sentsazioa eramaten gaituela ulertzen nuen. Auto bat desiratzeak, auto hori edukitzaren ideia dakar. Ez duzun zerbait jartzen dizu begi aurrean, buruan. Autori lortzen ez duzun bitartean, guztiz osaturik egongo ez zarenaren sentsazioa sortuz. Baina autori edukitzeak emango aldit niri osotasuna. Sortzen garen momentutik gara oso. Izatez, osotasun garenean jaiotzen gara. Handitzen goazen bitartean garatzen goaz, bai, baina ez dugu autorik behar oso izateko. Oso baikara, berez. Orduan, desioak izateak beharrezko ez ditugun nahiak eragiten dizkigu ala nahi dugun bidetik jarraitzera bultzatzen gaitu. Adibide bat jarriko dizut. Txikitan, zer lanbide izango nuen galdetzen zidatenean, kazetaria izan nahi nuela erantzuten nuen. Desio horri jarraituz nabil gaur egun, testu hau idazten. Desio hark, gaur egun naizena izatera ekarri nau. Izan ere, gogoura etzetorren burutik, emoziotik, ilusiotik eta barrena entzutetik baizik. Naomi Mendizabal naiz eta eman dezagun elkarrekin gaurko urratsa. Utzi zure begiak isten lasai eta mantendu itxita saio guztian zehar. Sentitu zure ingurua, zauden lekua. Egin barne ikusmira bat, zauden lekuaren inguruan. Lau hormak, sabaia, lurra, zure gorputza, bertan etzanda edo eserita. Sentitu postura eroso batean zaudela. Egin behar dituzun mugimendu guztiak eroso egoteko. Zure lekua topatzeko. Oso garrantzitsua da eroso egotea. Erlaxatuta. Mugitzen baldin bazabiltza, saioan zehar lortu duzun erlaxazio egoera etengo duzu. Beraz, hartu denbora bat zure gorputza eroso eta lasai sentitzeko. Hasi zure arnasketari atentzioa eskaintzen. Begiratu, sentitu, zure gorputzak nola hartzen duen arnas. Begiratu zure arnasketa, itsasoan olatuak begiratzen dituzun bezala. Olatuak, joan etorrian datoz, eta zuk ezin duzu ezer egin hauen joan etorri aldatzeko. Izan zaitez surflari, eta eraman zure arnasketa olatuarekin batera. Olatua datorrenean, hartu arnasa luze eta zabal. Eta olatua pasatzean, utzi ateratzen haize dena.
Utzi zure gorputzak arnasa aske har dezan. Arnasa hartzen duzunean, lasaitasunez betetzen zara. Eta arnasa botatzen duzunean, tentsioa kaskatzen dituzu. Pentsamendu eta kezkak badoaz. Jarraian, jarri arreta zure sudurrean. Hasi sudurretik arnasa hartzen eta askatu ahotik. Utzi haize den ateratzen. Saiatu beste behin. Hartu arnasa sudurretik eta askatu den ahotik. Sentitu nola ahoa eta matraila aske geratu diren. Azken saiakera bat. Kontzentratu. Ahoa, ezpainak eta matraila aske sentitzen. Eta utzi azken ateratzen. Jarraian, hartu eta bota arnasa sudurretik. Egin arnasketa modu harmoniatsu eta lasai batean. Isiltasunean. Hartu arnasa poliki eta joan askatzen pixkanaka sudurretik. Errepikatu prozedura hau behin eta berriz. Zure gorputza erlaxatzeko, jarri arreta gorputzeko atal nagusietan. Sentitu oinak. Zangoak. Aldakak. Bizkar osoa. Sabela. Bularra. Besoak. Eskuak. Eskutako hatz bakoitza. Sorbaldak. Lepoa. Burua eta aurpegia. Begiak. Ahoa. Kopeta. Sentitu zure gorputz osoa eta errepikatu beharrain bat aldiz. Errepaso osoa. Gorputz osoko errepasoa. Oinetatik burura eta burutik oinetara. Orain, zure arnasketak, zure gorputzak eta zuk zeuk bat egin duzue. Gorputzaren erritmoa mantxotuz,
barne orekarako lehen pausua eman duzu. Mantendu adi eta jarraitu nire ahotsa. Salto egin haurtzarora eta imaginatu zure burua 6 urterekin. 6 urte dituzu. Sentitu zure eskutxoak. Sentitu zure hankatxoak. Sentitu zure xalotasuna. Sentitu zure garai hartako bizipoza. Lagunekin jolasean, eguneko orduak amaigabeak dira zuretzat. Eta kontentu zaude. Oso kontentu. Afalordua iristear da, baina lehenago bainua tokatzen zaizu. Bainua zure eguneko momenturik gustukoena da. Zure fantasia mundura eramaten baitzaitu. Bainu ontzi hau repelez bete, erantzi eta bertara egin duzu salto. Uretan plisti-plasta zabiltzara, jostailu bat hartu duzu. Zure jostailu gogokoena, belaontzia. Belaontzia hau hartu bezain pronto, zure burua itsaso zabalera joan da. Herri txiki bateko gazte bat zara. Denbora luzez prestatu zara itsaso zabalera ateratzeko. Eta iritsi da lema hartzeko eguna. Urte asko liburuen artean pasa ostean, urte asko ikasle moduan pasa ostean, iritsi da ikasitakoa praktikan jartzeko eta belaontziaren buru bihurtzeko garaia. Tripulazio jatorra bildu duzu. Eta portu ezberdinetan trukean arituko zaretela aitortu diezu. Etxetik eramandakoarekin eta trukean irabazitakoarekin, 7 itsasoak zeharkatzea duzu helburu. Eta ez duzu amore emango hau lortu arte. Eguzkiaren lehen izpiekin abian jarri zarete. Mapa hartu, iparrorratza zehaztu eta itsaso zabalera irten zarete. Arrantzan eta konponketetan joaten dira egunak belaontzian. Baita barne eztabaidetan ere. Itsasoan bizimodua xumea da. Beharrezkoa hitz egin, beharrezkoa jan, beharrezko energia gastatu, eta beharrezko pentsamenduak izan. Besterik ez. Noizbehinkako agerraldiak egiten dituzue lehorrera. Eta agerraldi horietan tripulazioa oso kontentu jartzen da. Izan ere, kaleetan zehar jende artean ibiltzen zarete. Tabernetan mozkortzen zarete. Eta pozarren bueltatzen zarete, belaontzira. Bost itsaso nabigatu dituzue 5 urteetan. Eta tripulazioko kidei geroz eta zailagoa egiten zaie lehorretik itsasora bueltatzea. Hori dela eta, etxera itzultzea proposatu dizute. Haien desioa zurearen gainetik jarriz, zuk ere etxera itzultzea erabaki duzu.
Etxera iritsi zarete. Kaian porturatu duzue belaontzia, eta tripulazioa korrika atera da etxeko norabidean. Zu, aldiz, belaontzia garbitzen gelditu zara. 2 urte gehiago pentsatu duzu. 2 itsaso gehiago ezagutu eta neure ametsa beteko nukeen. Pentsamendu honek hausnarketara eraman zaitu. Noraino eraman behar ditugu gure desioak? Noraino eraman ahal ditugu? Burutik pasatu izan zait tripulazioari nirekin beste 2 urtez, eustea. Gogoz kontra bada ere, nire ametsa bete zedin. Baina horrek zoriona emango alidake. Zerk eraman nau beste nahiei, nire nahiei baino pixu gehiago ematera. Batzuetan, desioak eta ametsak hitzen arabera moldatzen ditugu. Baina benetan horrelakoak aldira. Ala momentuko gogo batek bultzatuta egiten ditugu gauzak eta kito. Belaontzitik jaitsi eta etxerako bidean jarri zara. Bidean putzu bat dago, eta hari begira gelditu zara. 6 urte zenituen garaiko irudia ikusi duzu bertan islatuta. Izan zinen aurrura zuri begira gelditu da. Eta txikitako ametsa etorri zaizu gogora. Itsas marinelaren irudia. Parez pare jarri zarete eta amets hori beteko duzula aitortu diozu isladari. Buelta erdia eman eta gauza guztiak berriz ere belaontzian sartu dituzu. Tripulazio bat izatea desiratu duzu, baina ametsa zurea dela eta zuk bakarrik amaitu dezakezula konturatu zara aldi berean. Sokak askatu, belak zabaldu, eta lehen eize boladarekin zure ametsa osatzearen bila atera zara itsaso zabalera. Amaren xaboiaren lurrinak berriz ere bainu ontzira ekarri zaitu. Uretatik atera, pijama jantzi eta ama dagoen mahaira gerturatu zara. Amari, bera txikia zenean, zer lanbide izatea desiratzen zuen galdetu diozu. Amak, idazlea izan nahi zuela erantzun dizu. Baina etxean dirua behar zutenez, fabrika batean lanean amaitu zuela. Etxean, ezer ez zedin falta, bere ametsa alde batera utzi zuela aitortu dizu. Afalostean, sukaldea jasota utzi, eta amari papera eta boligrafoa gerturatu dizkiozu. Zure itsasabentura kontatzen hasi zara, eta amak apunteak hartu ditu bitartean. Egun batean, ipuin polit bat argitaratuko duela amets eginez.
Naomi Mendizabal naiz eta hau urratsa izan da. Pausoz pauso zure osotasuna berreskuratzeko bidea egiten lagunduko dizun saioa. Dagoeneko 11. saioa duzu hau. Eta orain ezagutu bagaituzu, gogoratu gainerako ataldenak EITB podcasten eta audio plataformetan dituzula eskuragarri. Oraindik ez baldin baduzu egin, arpidetu eta zabaldu lagun artean. Besarka da estua eta hurrengo urratsera arte. Ei, entzun hori. Ulu Media.